Euskararen arnasguneak beharrezkoak direla dio Euskararen gizarte erakundeen kontseiluak. Baina zer dira Euskararen arnasguneak ordea? Arrotzak dirudi hitzak, baina Euskaraz bizi den edonorentzat oinarrian ez da bat ere arrotza. Euskararen arrasuntaz zitzen dugunean, askotan ulertzeko adibide batzuk jartzeak errazten du, ez? Eta hor, denok dugu buruan, Euskaldun bezala, ba, leku batera bagoazenean eta askotan zalantza dugu, ez? Euskaraz hitzegin, ez hitzegin, nola hartuko naute, bueno, ez dugunean leku ezagutzen askotan, baditu galako zalantza batzuk, leku batzu eta behintzat, ez? Eta arnasuneak badira leku batzu, nun kontrakoa gertatzen dugu, ez? Lehik, denak ditugu buruan ere kontrako egoerak edo sentimenduak eragiten dizkiguten lekuak. Bertan, normaltasunez jardutekeo, ba, euskara askotan beharrezkoa da. Eta hori ez da inork esaten dizulako beharrezkoa dela, edo nun bai jartzen duelako beharrezkoa dela, baizik eta modu naturalean transmititzen den zerbait da. Udan, hor gakoa da arnasguneak eta arnasguneen inguruko eremuek nolabait euskaldun zen joatea eta bizka bat eremuek euskararen zati irabazten joatea. Hartu zituen urtebete, bi urte euskaraz ikasteko, eta gaur egun euskarazko zerbitzu emateko bate problemeiken ez dauka, arazoik ez dauka. Orduan gaur egun medikunare euskaraz juteko aukera dauka. Arrasune horiek geroz eta zabalduago edo geroz eta irekiago daude mundura. Eta zentzu hortan inguruaren eragina jasotzen dute, eta beren burua nolait gu esaten dugu bezala autorregulatzeko, nolait bere ezaugarriei eusteko, Euskat, zailtasun gehiago bizi dituzte, ez? Euskararen arnasgunek, egun bizi duten egoeraz jabetuta, arnasguneen gaiari indarra ematea garrantzitsua iruditu zaio kontseiluari. Eta kontseiluko bezero, EHE, Bertsozale Elkartea, EMUN, UEMA eta Euskaltzaleen topaguneak ekin diote hori indartzeari. Sozialki aktibatzeko beharra jarri dute jomugan. Eta horretarako bi proposamen egin dituzte. Iruditzen zegoen bazegola gai horren ahuntze bat edo bueno, behintzat euskalgintzaren aldetikan ez zegoela behar besteinbesteko harreta jarri azken urteetan, ez? Bat izango litzateke bideo bat edo bideo divulgatibo bat edo bizkat azaltzen duena arnasguneak zer diren, zergatik konsideratzen ditugun garrantzitsu eta zergatikan ikusten dugun horiek sendututa edatzea dela euskara normalizaziorako egin beharrako bidea. Eta beste izango litzateke tailerrena. Eta tailerrak dira azken finean guk plantatu dugun tresna, ba udalerri euskaldunetan edo jendeari nolabait kontzientzia hori helarazi eta bizkat jende hori jarri dadin martxan aktibatu dadin arnasgunearen edapen bide horretan. Orion eta Markinan esaterako egin dute jada esperientzia, eta espero baino bea izan dela jakinarazi dute. Jendearen inplikazioak ilusioa sortu die kontseiluko kideei. Taldeak sortu dira herrietan lanean jarraitzeko ere. Jendea inplikatu egin da azken batean. Orduan ikusi dugunagatik behintzat harrera ona izan du eta bueno, lortzen ari da emaitza horiek, ez? Sortzen ari dira tailer horien ondotikan taldetxo batzuk eragite horri begira, ez da batzuk agian eragingo dute herriko plazako hizkuntza ohituretan bertako jendarekin lan eginez, eta beste batzuk badakigu ari dela banketxeetan eragin nahian, eskat, bertako errezibuak eta jasotzen dituzten dokumentazio diferenteak gazteleraz jasotzen dituztelako eta eskaerak eginez, horiek euskaraz jaso ahal izan ditzaten. Eta horra adibidez, Markinan ateratzen zen eredua zen, bueno, guk ikusten dugu kezka bat parkeetan ze hizkuntza erabilera egiten den, baina agian guretzako ere bai goizegi da hortan hasteko eta hasi gaitezen banketxeen kasua izango litzatekeena, banketxeetan ere egiten eta gero gure taldeare bai pixkat indartzen denean, tinkotzen denean, egingo dugu saltoa eta joango gara beste eremu batera, ez? Guk maila batean harridura esango dut sortu digula jendearen jarrera baikorrak eta bueno, guk ikusten genuen bueno, eta hori errealitatea da herri askotan euskalgintza nahiko apalduta indar gutxirekin eta aldiz jendeari planteamendu honekin joan gatzaizkionean eta ikusi dutenean zerbait elementu zehatz bat eta bizkat eragiteko aukerak eta laguntza gure aldetikan ere bai hortan eragiteko egia esan oso erantzun baikorra izan dugu eta jendearen aldetikan sumatu da ideak botatzeko joera, ilusioa bizkat hortan eragiten hasteko.